Ostiral gauean agertu zen Azpeitiko udaletxeko kartelean Marea Urdineko furgonetaren pista. Eta WhatsAppeko taldeetan bolo-bolo zabaldu zen larunbat goizean plazan agertuko zen. Eta halaxe, larunbat goizean argitu orduko mendila azterketa zale ugari bildu ziren furgonetaren bila. Furgoneta agertu orduko hasi ziren denak oihuka eta Marea Urdinekoak beldurturik alde egin behar izan zuten. Lekukoek diotenez, erdikalean behera oihuka jarraitu zieten furgonetari, bera harrapatu nahian. Eskerrak, Marea Urdineko kideak Soraso aldera hartu zuten eta korrikalariak despistatu zituzten.